harrigarria. Kaixo, Kaixo, atxaldeon, arratsaldeon. zer moduz? Negatuta. Deskansatu, ni Mikel, zu? Ni Iker. Iker, urtaskotarako. Urtaskotarako. Arnaz hartu pixka bat. Bale. Arnaz hartu, ze ikusi zaitut esfortzu hundi egiten. Bai. Aiba, bueno, azteko, Iker, non guazara? Ni herrikoaz. Etxanakoa? Zornotzakoa. Zornotzakoa, bale. Etorri nintzen onera orain dela 10 urte. Eta zer moduz etxan onongi? Bai, etxan onongi. Baina kontuz, Zer ba? Ze zuk ez duzu inor ikusten. Ez? Baina gu ikusten gaituzte. Kortina bitartetik eta sasi bitartetik eta kontu zibili. Vigilantzia sistema badago hortxe. Bale. Beti errau ez da hortxe tokitan. Iker, nola hasi zinen monoziklo honekin edo nola datorkizu? Orain dela 6 bat urte edo, ginen emaztea eta bio, emazte igone, Txamonizera. Txamoniz? Ba, nik uste genuen eskatxo bat, monozikloarekin etxe bitartean. Eta orduan sortu zitzaidan monozikloan ibiltzeko interesa. Hori urrian edo izango zen eta ja neguan igonek oparitu zidan. Adibidez, nik momentu honetan, zu bezala hasiko erabateko banu, monozikloan ibili nahi dut, zein izango litzateke lehenengo pausua edo... Oreka da importante nauzak, oreka ariketa batzuk. Segundo. Bai. Hemetxe nago ni maizu erekin eta ea nola plasi monozikloarekin. Begira. Orekarekin hasiko gara. Oreka. Hauek dira... Ekarri ditut bolatokiko... Bolatokiko bolak ez da, Bolagi. Oreka ariketa garrantzitsua izan daiteke... Bai. Bola gainean jarri bargara. Bai. Eta oreka mantendu. Eta oreka mantentzen dugunean, gora eta bera. Gora eta bera. Bai. Bi eta hiru. Gontuko dizut? Bai, etxun nuen, xaketa genduko dez, ari beste hemen. Bat, bi eta hiru. Bi eta hiru, bea. Eskuan nago duzu? Bea, gora eta bera. Gora eta bera. Gora eta bera, beka! Etxun, ez dakit nula. Etxun, A ver, beka. Animo, beka. Lasai. Arnaz hartu. Arnaz hartu, ba. Gaskudar, pixkate gila zen. Gora eta bera orain. Oreka, venga, bat. Agora. Gora eta bera, beka. Eta bera! Bueno, ikusi du pixka bat oreka nola di joan, zein da hurrengo pausua. Hemen Ikerraraka ikusten dezuen bezala, monoziklo kolekzio bat, bilduma eder bat. Bekin hasiko gara. Mira, bueno, ez dago, eski. Monoziklillo. Hau da dire, no gana. A ver, venga, konta. A ver, hemen. Dire ez da kapaz. Kontu. Ostia, txipitik dira. Zein da truko eseritzeko, zen nik esirire zein da. Ai, Dios. Gauza ya. Vale. Monozikloak gine harkia zi, Bai, honekin da. Baina honek altura gehiago da. Bai. Ipurrik utzi mazeitut edu, droga zeinolako arazorik, ez? Katxila bat! Beka, animo! Bai. Bai, bazoaz! Aldapa bera, hasta la mierda, Bueno, ondo da, lehenengo lekzio. Bueno, lezina, ondo, ez? Ondo ikusi zaitu, bai. Eutxi diazulako. Ikerrekin abentura pixka bat izan dugu, abenturak eta prinsipienteak. Oraindik nik uste bolak behar ditu dala. Bai. Zetan niriak ja orgatu dira. Lan asko. Torri nirekin. Ikerrek beste sorpresa dakarta. Ikusi dezagun. Niri monozikloaren gainean, eh? Bale, ja. Bale. Bai. Hora segarri eta. Zure pausora, baina... Bale. Zu lehenengo. Bai, eskarrik asko. Nola gozik? Begiratu, zer dagoen hemen? Ai, Dios. Iker, hemen ikusten egin naiz, saskibaloiko kanasta bat. Bai, hori da, bai. Nire urrengo erronka. Eta zein da, zehazki, zure urrengo erronka? Frantsesak oso trebeak dira saskibaloia jolasten, ez? Monozikloarekin. Urduan egiten dute urtean behin, torneo bat Burdeosen,
Eta, ara ditu nuen, galdezkaia bazegoen tailer bat edo atelier bat ikasteko, eta esan ziaten ez dala existitzen. Ara jotekotan, jolastera joan behar nuela, eta horregatik ari naz hemen auzoan praktikatzen, gero Burdeosera joteko eta beraiekin jolasteko. Beraz, aizea praktikatzen monozikloan saskibaloira. Bai. Ikustea badago zu, hementxe... Egin naiz oso trebea, baina, Bueno, ahi da, hementxe. Bai, lortuko dela ikaren, ahi bai. Hori bai! Ona, iepa. Venga. Iepa. Beste bat? Beste bat, ahi baita. Ondo, bota. Barkatuko. Pasea, ona, bota. Pase txarra egin diodan. Ona, oso ona. Hortxe, beste triple bat sartu du. Pase bat botako iot. Venga, oso ondo. Ahi da. Venga. Hori da, bota. Azkenengo sorpresa. Beste sorpresa bat ikerrekin. Azkenengo, bai. Vale. Epa, hostia, montatu bere peligrosa, Ahí va, Dios, Iker. Hemen trompeta bat ikusten nahi naiz. Trompeta bat. Bueno, Iker, fenomenoa, musikari eta monoziklista, danetako balio dezu egia zan. Oso ondo pasan zurekin, gauza asko ikasi nitun, eta Ikerrek esan dit lehen herrian jendeak lehiotik begiratzen duela. Hombre, tipo bat ikusten badunik monoziklo baten gainean trompeta jotzen, nik ere begiratuko nuke lehiotik. Bueno, Ikerrek gauza asko erakutsi dizkit. Lehenengoa, oreka, importantea dela oreka. Bolan gainean nahiko txukun ibili gara, Oreka. Egitea zen nire laguna kakabolin hori, ondo etorreko zaio oreka bolakin hartzeko. Eta bestea praktika. Praktika Ikerrek oso ondo egin du, baina nik praktika ezin izan dut. Hori bai, niri oreka eta poza eman didana Ikerren barrea izan da. Ikerren barrea marabillosoa da, 7 urtetan entzun dudan barrarik marabillosoa. Entzun dezagun. Iker gauza bat, monozikloa aspertzen bazara, eta eskupelotan hasten bazara, izena badakazu, Irribarria bigarrena.